Esan didazu, golitzen naiz horrekin, ez? Nola zure buruan badagola imaginario bat, ez? Nik proiektatzen dudan horrek zuri eragiten dizuna, ez? Ezke hau izan da zerbait, urte askotan nik nire motxilan eraman dudan zerbait, ez? Alegia, ez ni nor naizen baizik eta nik proiektatzen dudan horrek zuri nire ze irudi sortzarazten didazun, ez? Eta ez hau, aktorezaren horretik, ulertuko duztazu, super ondo hortik, ez da? Osea, eske sekulako pixua da, eta sekulako, eta egun batean inuen horrelako izarok dioen bezala baketratatu bat nire buruarekin, eta erabaki nuen ez nahi zela besteen espektatiben kargu egingo. Alegia, agian zuek espero zenuten beste Ines bat, bueno, zeingo diogu. Espero zenuten beste norbait ez dut izan nahi, eta gero beste alde batetik, ez? Nola, denbora askoan jardun dugun, eta uste ez naizela bakarra, ez? Duela gutxi Aioa Renteriakin honi buruz hitz egiten nuen, Alain Agirrekin bai, ez? Eta badirudi beste erabateko egote publiko bat performatzen dugunean plazan, beti indartxutik, adoretxutik eta erresistentziatik performatu behar dugula, ez? Eta ere gehiago emakumeok. Eta, igual, nazkatu gara hortaz ere bai, ez? Eta agian hor ere guk ere deseraiki ditugu bestelako feminitate ez osasuntxu batzuk, eta uste dut benetan zaurgarritasuna balorean jartzea eta gure beldurren kargu egitea oso usarta dela zer nahi ez du esatea.